yakasnei sakura sakareba hamanola sinek magindaitekela. Kaixo jakes. Kaixo, Jenny. Zemuz. Ondo? Ondo. Pixka bat urduri. Urduri? Bai, ze, kazetariok badakizu, erosoago egoten gea beti galderak egiten erantzuten baino. Bai, baina gau kontakoa tokatu da. Bai. Bueno, jakez ez da izen oso ohiko bat, baina superpolita, horregatik etorri natzaizu abeste Benitoren Guani. Abestia ezagutzen duzu ez? Bai, pixkat noizean behin edo entzun izan dut. Maria Zulanak hemen zuen lehenengo bat, eta oso polita da abestia Benitoren da. Jakez goiko etxea. Bai. Nungoa zera. Ba, ni naiz Oriotarra. Orio, apa Orio. Enaiz oso arraulzalea, baina bai apa Orio. Kazetaria zantugu. Bai. Ulala, zerrateko mundu honetara. Ba, egia esan ez dakat oso garbi. Bai oso umetatik asko gustatzen zitzaidan irakurtzea. Eta historiak irakurtzea, eta hori asko gustatzen zitzaidan. Eta nik uste idaztea ere bai. Baina ez naiz izan ipuinak idatzi ditunak, ez dazkat kajoian gordeta liburu bihurtu daitezken historioak eta horrelako kontuak. Ez nuen eguneroko bat idazten, baina bai gustatzen zitzaidan idaztea. Eta halako baten, erabaki nuen kazetari izan nahi nuela, eta hortara bideratu nituen nire ikasketak, eta hoen kazetaria naiz, hoen dela urte askotatik. Nun ikasi zenun? Ba, ikasi nuen EHU-ren Leioako kampusean, kazetaritza fakultatean. Zer eman zezuten ikasketa horiek? Ba, esan gauza gutxi. Gutxi? Bai, benetan kazetaritza ofizioa ikasten da kazetari lanak egiten. Bai, eta unibertsitatean nik uste oso gutxi ikasi genula, eta nire lehendabiziko eskola izan zen Orioko herri aldizkaria, Karkara izena du, eta han hasi nintzen lanean, altzan moduan laguntzen, jende veteranoagoarekin eta kazetaritzaz ni baino gehiago zekinarekin, eta hua izan zen nire lehenengo eskola. Eta gero ja hortik jauzi eman nuen egunkariara, eta gero egunkariatik berriara. Baina esan daiteke eta bide txikietan gaukara bezala asko ikasten dela, ez? Bai, ikasi, eta ez ikasi bakarrik, batzutan egon daiteke joera bat edo arrisku bat, komunikabide txikiak, kasu honetan herri aldizkariak, kazetaritza txikiaren eredutzat hartzeko edo, eta herri aldizkaritan eta komunikabide txikietan hileike sekulako kazetaritza lan interesgarri, aberasgarria, gertutasun handiagoa dago, iturriak gertuago daude, eta nik uste kazetaritza, izkilarriko kazetaritza egin daitekela herri aldizkaritan ere. Askotan egunkari batean ikusten ez dena, ez? Bai, nik uste komunikabidea handiagoetan eta kasuntan egunkarietan eta berriaren kasuan eta batzutan bai sentitzen duzu joera galtzen dezula harremana errealitatearekin eta askotan jendearekin harreman zuzen hori galdu egiten dela, ez da batzutan leporatzen zaigu neurri batean arrazoiarekin egiten dugula bulegoko kazetaritza, ez? Eta telefono bidezkoa, eta nik uste herri aldizkariak eta herri komunikabidek aldiz harreman zuzena dute jendearekin, ze egoitzatik atera eta zuzena ja handituzu zure albisten protagonistak eta elkarrezketatuak eta alde hortatik nik uste gertutasuna badutela. Esan daiteke egunkaria batzuten artifiziala dela. Bueno... Ze polemika! Ez da eginik artifiziala, berriaren kasuan nik ez nuke hainbeste esango ez. Nik uste saiatzen gehala jendearen gandik
ahaztu egon daitezken gaiak eta jendearen interesekoak izan daitezken gaiak ateratzen. Artifiziala nik ez nuke hainbeste esango. Bueno, diot igual hortzako alozokatu komentatu duzu, kakagan elkarrizketatu agekiko hauemana hor zenutela gertutasuna. Bai, kasu askotan ezagunak dira, zure egunero gurutzatzen dituzunak edo aurra eskolara eramaten dezunean topatzen dezun jendea, dendan topatzen dezu, onerako eta txarrerako, onerako gertu daude, baina txarrera gero kargu hartzeko eta kritikak egiteko eta haserre daudela esateko, edo bai, edo esateko zerbait jarri berko zenukela, edo horrelako onerako eta txarrako bai, gertutasun hori badago. Nola pasa zinen kakagatik egunkaria? Nik uste kazetaritzan laugarren mailan egola, egunkariak egite zituen udarako bekadunak hartzeko azterketak, egin nuen horietako azterketa bat, kazetaritzako laugarren mailan, orduan 5 maila izate zian, eta hartu ninduten. Eta orduan sartu nintzen bekadun bezala, gizartea zailen, pasan nuen udara hori, eta gero ja, udara hori eta gero, tarteka ordezkapenak egiten, bestelako lantxo batzuk eta egiten, eta gero ja nire ibilbidea gonkortu nuen, eta guain han segitzen. Hortaz, zu nahi zenun pixka aldatu edo igo nola baitez? Bueno, ez dakit, nik uste beste, nire ibilbidearen beste urrats bat izan da, egunkari nazional bada, esan beste dimensio badu, beste publiko batengana iristezea, eta ez dakit ibilbide naturala hartu lehken edo ez, baina nire kasuan horrela izan da, badago beste jende bat bere ibilbide guztia herri aldizkaritan egiten duna, eta nik uste hori norberaren esku dagoela, eta nire kasuan horrela izan da, eta nik gustora nago. Eta berriakeko kasua? Bueno, egunkaria itxi zuten, egunkaria itxi bezain pronto arduradunek oso irizpide egokiarekin eta ausardiarekin erabaki zuten etenik ezin zuela egon eta sortu bertzala beste komunikabide bat, horrentzan tarteko egunkaritxo bat, egunero izenekoa eta egunero hasi ginen lanean, itxierak irauntzun bitartean eta gero ja halako batean herritarren laguntzari esker sortu ahal izan genuen berria. Zer eman duzu berriak? Nik uste eman ditela dana esatea igual gehitxo da, baino asko. Azkenen etxean baino ordu gehiago pasatzen ditut berrian, orduan eman dit nire ni persona bezala garatzeko eman dizkit tresnak, eman dit jende asko eta oso ona ezagutzeko aukera, eta nire bigarren etxea da, nire familiarekin eta bizi naiz etxe batean, baina nire bigarren etxea berria da. Egile zean enean zue atala dakazu, egile bezala. Zetan oinagitzen zara gaiak lantzeko garaiak. Bueno, nire kasuan lan egiten dut bizigiro izena duen sail batean, da sail bat kabitzen diena era guztitako gaiak, sartu lehike denetik. Nire ardura bada, ostiraletan ateratzen ditugun zientzia horriak. Zientziai buruzko 2 horri ateratzen ditugu ostiraletan, hori nire ardura da. Eta zeren arabera, aktualidadea jarraitzen saiatzea, baina nik uste irizpide nagusia izango litzakela Euskal Herrian egiten den zientzia erakustea. Eta orduan izatea pixkat erakusleio bat, eskaparate bat, Euskal Herrian egiten den zientziarena. Eta saiatzen naiz, zientziaren ikuspegi zabal xamar bat ematen. Eta azte batean izan lehike nanoteknologia, urrengo batean izan lehike arkeologia, urrengo batean izan lehike antropologia, eta urrengo batean izan lehike Marte. Orduan saiatzen naiz pixkat ikuspegi zabal bat ematen, eta modu ulergarrian, eta aldala, edo nire ikuspegitik bintzat, jendearen interesekoak izan daitezkeen gaiak edo. Olga ditu nanetan, ze espero duzu, ze erantzukizun eukitzea gustatuko ditzazuke publikoarekiko, interesatuta egotea zientziakin. Bai, bueno, nahi
zientzia gaia gustatzen zaizkit, eta azkenengo urteetan zientzia bai bihurtu da leno zan pixkat zokoratutako gaia edo etzan oso gai importantea egunkarietan eta komunikabideetan, eta guain pandemiarekin, gero sumendiarekin, eta guain ematen du mundu guztia zientzian interesatuta dagoela, eta nik uste zientzia badala gai bat egunkarietan eman berdana, eta aldala txukun eman berdana. Orduan, ni momentuz eroso sentitzen naiz ene zientzialaria, ez ditu zientzia ikasketak, orduan alde hortatik ni juten naizenen aditu batekin hitzeitea, egia esan gauza askoi buruz ez dakit ia ezer. Eta, baina bai, ni eroso sentitzen naiz hortan, eta momentuz behintzat gustatuko litzeak horretan jarraitzea. Kazetarien zatera sekulako ikasketa izango da ez, zientzialariakin egotea. Bai, nik ez dakit askotan jabetzegean, baina sekulako jende ona dakau inguruan oso ikerketa onak egiten dira. Ni juten naizen bakoitzean Donostia International Physics Centerra nanogunera juten naizenean, EHUren ikerketa zentroetara juten naizenean, harrituta gelditzen naiz jendeak ze eratako ideak izan ditun eta gero ideia horiek garatzeko zer nolako bidea hartu duen laborategitan eta ikerketetan, eta egia esan Euskal Herrian oso zientzia ona egiten da. Eta gero, kexatu eta zientzialarik oso ona ditugu. Bai, nik sortez behintzat ezagutu ditudanak oso jende interesgarria, eta gero nik uste zientzialarietan bai ondala aldaketa bat, eta zientzialariek behaiek ja gaur egun jabetzen dira ikerketa onak egiteaz gain, ikerketa horiek zabaldu egin behar dituztela. Orduan, aldala saiatu behar dutela ikerketa horiek esplikatzen eta jendearen gana iristen da. Kasu hortan gu izango ginake bitartekoak zientzialarien eta gizartearen artean. Zuriari bidez elkarrizketatzen ari zeanen zientzialari baki, zer agitzen zaitu edo zeta fijatzen zera gehiago. Harritu ez dakit. Ni juten naiz, nik ez ditut behien gaiek menderatzen, nik fisiko batek esplikatzeitenen laborategian nanometro bateko gauzekin lanean nahi diala, eta nanometro bat baldin bada, guk hile batein ez dakizen bagarren zatila, nik uste gure logikatik kanpoko mundu batean lan egiten dutela, ez da pixkat, harritzen hau hori ez, gure eskemetatik kanpo behaiek ze eroso ibiltzen dian, eta behaien mundu normala, guretzat erabat mundu anormala dela, ez? Eta orduan, behaien mundua hori da, eta behaiek ezagutzen dute, menderatzen dute, eta alde hortatik, gure nik uste, kasu askotan, gure ulermenetik kanpoko gauzak egiten dituztela. Hori, lagutu gabe, aizkoten, nola pasatzen duzu paperera, ze balia bide daukazue, ze hori agitara egaman behar da. Bai, nik normalen zientzialari baten ajuten naizenen aurreneko gauza esate jotena da, nien naizela zientzialaria, ez ditutela zientzia ikasketak, beraz, esplikatu behar ditela ulertzeko moduan. Gu gea egunkari bat gea, ez gea aldizkari espezializatu bat, orduan, ikerketen berri eta eman behar dugu irakurlearentzat modu ulergarri batean. Askotan ez gea sartzen xeitasun handi egitan, ze bestela irakurleak ere eta neonek ere ulertzeko zailtasuna ditugu. Orduan, saiatzea ikerketen oinarria behintzat ematen eta jendeak jakin dezan idea nagusi bat. Orduan, ni behien ajuten naizenean esate egitena da. Kasu gehienetan nik ez dakitela gai horiei buruz ia ezer, orduan esplikatu behar didatela oso modu xean, eta nik ulertu behar detela aurrena gero irakurleari esplikatu alizateko. Ze nik ulertzen ez baldin maet, gero nekez esplikatuko jot irakurle batei zertan nahi dian ikertzaileak. Ze polita dela, gogoga batzuten onoterapiko bioko baina, ze polita da. Netzako, batzutan nik usten dut ahaztu ite gehala, baina kazetaritza da munduko lanbideik politenetakoa. Gero, askotan ez dituzu lana ondoen egiteko moduak, askotan presaka ibiltzen gea, ez duzu denbora nahikorik gaiak prestatzeko eta bar,
baina oso lanbide polita da, oso jende interesgarria ezagutzen da, oso leku interesgarritan ere egotentzea, eta bestei gauzak esplikatu ahal izatea, zure bitartez jendeak beste pertsona batzuen iritziak eta jaso ahal izatea, eta jende interesgarria erakustea eta hori, netzako sekulako lanbidea da kazetaritza. Eta ezagutzea, jendea ezagutzea. Bai, guk geronek ezautzen dugu oso jende interesgarria, eta egoten gea oso leku eta gertakari interesgarrietan, eta lekuko izategea, gero guk lekuko izan da hori irakurlei edo entzulei edo kontatu behar diogulako. Kazetaritza esan duzula lanbide politenetarikoa dela, alaxe pentsatzen denik, baina gehiago balogatu beharko genuke ez, gizatearen aldetik ez. Bai, nik usten dut gehor kazetaritzarekin beste gauza askorekin pasadan bezala, hor dago gure kasuan egunkari bat geha, guk egunkari hori kioskotara eramaten dugu, paperaren bitartez, webgunea ere badugu, eta hor gertatu dana da, sarean jendea ohitu da albisteak eta doan jasotzera, ordaindu gabe, orduan. Hor badago, zea hori ez, lehia hori, arazo hori, nola bihurtu diru iturri interneterako egiten dezun lana. Batzuk interneteko albisteak irakurtzegatik ordaindu arazi egiten dute, beste batzuk ez, eta orduan jende baten begietara interneten albistea jasotzea eta hori doan da, baina kazetari batek interneten albisteak eta eskaini ahal izateko bere denbora hartu du, prestatu eginda, eta kazetari horrek soldata bat eta ordain bat jasotzen du. Orduan, nola egin interneterako egiten den lan hori komunikabideentzat errentagarri ere bai, eta hor pixkat badago burruka hori ez, nola gizarteak edo irakurlek ulertzea interneten ikusten duten horrek esfortzu bat eta gastu bat eta ditula, eta orduan horrek neurri batean konpensazio bat ere behar dula. Askotan ez dakazue aukera gaietaz nahi bezala gozatu ahal ez, ze presaka zabiltzatea askotan ez. Bai, askotan presaka, beste batzutan arazoak dituzu hitzorduak finkatzeko, entrega egun batzuk egoten dira, orduan askotan nahi beste denboraik ez dezu izaten, guk esaten bezala gaiak mimatzeko eta goxatzeko eta zeiteko, eta orduan emate dituzu aldezun bezala. Nire kasuan ni ez nago eguneroko zurrumiloari hain lotuta, baina beste lankide asko egunerokoan gertatzean, egunean bertan gertatzean gauza kontatzen dituzte, eta orduan horiek lan egin behar izaten dutela korrika eta presaka, eta ondo. Zu astebete dakazu behintzat gaia prestatzeko eta lan. Bai, gertatzen ez dut hori bakarrik egiten, beste gauza batzuk ere egiten ditut, orduan, ez da, astebeteko epe hori ez da erreala izaten, gero tarten beste lan batzuk ere tokatzen dira, eta orduan, ez da astebete ez da izaten, baina saiatzen naiz aldala bintzat denbora eskaintzen. Kazetaria zean deneak ez dakit, zer kezkatzen zaitu mundu honetan pertsona bezala, zer kentzen dizu loa? Loa kendu? Ez dakit. Kliman larrialdiarena iruditzen zait oso gai potoloa eta ez zaiola behar besteko erantzuna ematen, nik uste behar dula erantzun urgente bat, eta guantxe ikusi dugu Glasgown indutela bilera eta horrez dela etorri erantzun sendorikan, eta nik esango nuke hori dela arazoetako bat, gero ja, ez dakit, gizarte bezala eta iruditzen zait oso gizarte individualista bihurtu gehala, eta horrek ez dakit nik etorkizunan zenolako ondorioak izan dituen, baina niak indar gehiago izaten dugu hendik gua baino, eta Euskal Herrian ez dakite igual komunitate sentsazioa eta komunitate eta sareak eta oraindik ere daude, baina horrek ere bai eragiten di. Loak kendu ez dakit, baina kezka eragin bai. Berrekoitasunak edo ni horiek beti ni
Bai, Ez. eta ni lehenengoa, esan ez naiz esaten besteak dira horrelakoak, ez ni naiz lehenengoa, baina nik uste askotan pentsatzen jarrita ikusten dut neoni ere oso egoista naizela, ez? Eta gizarte hobe bat nahi baldin badeu, eta mundu hobe bat nahi baldin badeu, eta persona hobeak izan nahi baldin badeu, nian baino gehiago guan pentsatu behar deu. Irakurtzen duzu, jakez. Egia esan nahiko nukena baino desente gutxillo. Ze lanagatik, etxeko kontuegatik, nire kirolai eskaintze joten denboragatik eta bestelako kontuengatik, laneagatik jakina irakurri behar ditut gauzak, baino ja literatura irakurtzea plazeragatik eta hori ja aspaldi honetan bastante baztertuta dut. Kirola irtezula, esan ez. Bai. Zer irtezu? Zure kanalea etorri dian beste jende asko bezala, mendian korrika egiten. Nola, Bai, zure kanalean begira ibili nintzen, da ikusi nun, honea etorri dian asko mendi korrikalaria direla, eta ni ere, bai. Ez honea etorri dianak bezain ona, baina ni ere mendian korrika egiten naiz. zer hemen dezu mendiak? Jo, mendiak ematen dire, ez dakit, ni burua erabat despejatzen dit, nekatu egiten nau, baino eraberen ondo sentiarazten nau, eta da sentsazio bat, ez dakit, ni mendian oso kursila emategola esatea, baina mendian libre sentitzen naiz, eta ni mendian gozatu egiten dut. Lastaketa batean, suposatzen dut, lastaketak ingozen ditu, parteatu zen ditu, zein izan da zure helburu nagusia. Ni ez naiz eliteko korrikalari bat, baina ni mendia juten naizenen, bai lasterketa ez izan, asteburutan nire kontu atera, edo ja dorsal bat jarrita atera, nire helburua izaten da gozatzea. Aurrenengo helburua izatea minik ez hartzea. Eta gero hortik aurrea gozatzea. Bai, ni mendian disfrutat egiten dut, dorsalakin edo dorsali gabe, baino, bai, eta igual zaite eguraldi txarra egiten duen, ona egiten duen, ze horrek mendia aldatu egiten du. Eta egun batean lokatzetan zabiltzen leku batean, urrengo egun batean, erabat lehorrago, eta ni bete egiten hau mendian korrek egiteak. Jo, ikusten dugu agetista utxea zerala, eta nik eskertzen dizut momentu hau oporretzea, eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuri, txoko honetara deitzegatik eta interesgarria iruditu baldin bazaizu, poste naiz. Bilateko diago, musu bai, guba ikusi nahi. Bai, jakina. Gaba jende. Bueno, Agur. agur.